Dasha, lagun diezadakezu. Bai, amona. Erosketak. Ados. Banana. Esnea. Laranja. Arrautzak. Oso ondo. Itxaron Dasha, lagunduko didazu Damirrekin. Ados. Hau zuretzat da. Ai. Ez. Sorte on. Damir, ikas dezagun animaliei buruz. Baina lehenik zuhaitz bat eraiki behar dugu. Tartza. Bye-bye. Hau lehoia da. Eskerrik asko. Non dago gure tximoa? Hemen dago. Oh, Stitchek gure zuhaitza jautzi du. Orain, dorre bat eraiki dezagun. Ez da jostailuak apurtu behar. Damir, orain irakur dezagun. Txerria. Toiloa. Bei. Zaldia. Tauntza. Wow. Ordua da barazki eta fruitu batzuk jartzeko. Tangururria. Marrubi. Brokolia. Wow. What? Non dago, Damir? Nora joan da. Oh, zer da hori? Aww. Damir salbatzeko plana dut. Damir, etortzen ari naiz. Azenarioa lortu behar dut erbiakentza. Lehen. Bigarren. Hirugarren. Laugarren. Bosgarren. Jai, azenarioa lortu du. Okay. Turrengoa sukaldea da. Erbiak harrapatu behar ditu. Etorri ona, erbiak. Zuek harrapatuko zaituzte. Non dago, Damir? Damir, azkenean aurkitu zaitu. Hemen zaude.
Cool. Sopa hau goxoa egongo da. Txone egin. Ongi da. Orain elikatzeko garaia da. Well done! Orain, lo egitera eramateko garaia da. Press Hirubi bat gozen. Irabazi dut. Bai, egin dut. Irabazi dut. Hori polita da, baina gehiago nahi dut. Globo berriak erosteko leku bat bilatu behar dugu. Bai, noski. Goazen. Ongi etorri nire globo dendara. Hauek nire globoak dira. Globo asko puska ditzagun. Globo horia. Globo laranja. Globo morea. Globo gorria. Urrengoa dator. Kolore berdea. Kolore urdina. Globo denda irekita dago. Globoak. Koloretako globoak saltzen ari naiz. Amona, globo bat nahi du. Goazen, Oh, lehenengo bezeroa. kaixo, globo bat erosi nahi dugu. Bai, kolore guztietako globoa. Berdea, gorria eta urdina. Aukeratu zeurea. Hemen, gorri aukeratzen du. Horrek $1 bat kostatuko du. Eskerrik asko erostearren, etor zaitez berriro. Zer izan da, hori? Lasai egon. Zein kolore nahi duzu? Berdea nahi du. Globo hori ere erosi nahi dut. Ados. Zer, berriro? Oh, ideia bat daukat. Dasha, magia egiteko prest zaude. Bai, noski. Izugarria.
Eskerrik asko. Agur, agur, agur. Ongi polita da, baina misterio hori konpondu behar dugu. Eskua bihurri hori. Eta ez etorri berriro ona. Ikaragarria. Behar genuena aurkitu dugu. Nola lagundu dezaket? Oh, benetan globo handiak bilatzen ari gara. Globo handiak asko. Ados. Au, Ez, ta, hau. ez. Agian, hau. Ez. Ba, ez daukat beste globo batzu. Ongi, jokoarako globo bereziak behar ditugu. Oso handiak behar ditugu. Iruditzen zait ideia bat daukadala. Ara, hemen. Hori da behar duguna. Bai, hala da. Uf, ondo dago, jarraitu. Ondo dago. Dirua ez da arazo. Aizu, Primerakoa da, baina musika gehiago behar ditugu. bai. Berehala amaituko dugu. Bikaina. Hau zinestezina da. Toki egokira etorri zarete. Edozein motatako musikak ditu. Oso ondo. Hain bezero honentzat, sorpresa bat daukat. Eskerrik asko. Placer bat. Orain musiken lehertzea. Nik irabaziko dut. Ikusiko dugu. 3-2-1. Berdinketa da. Biok gara irabazleak. Pusikak saltzen, pusikak saltzen, pusikak saltzen. Ez dago ezer hemen. Dena saldu dut dagoeneko. Mutilak nork utzi du hau hemen? Ai ez, zer gertatzen ari da? Lagundu, lagundu, harrapatuta nago. Lagundu, lagundu. Lagundu, lagundu, azkarrago, mutilak mesedez. Iban, nola lagun zaitzakegu? Ez daki. 6 erronka bete behar dituzue Iban salbatzeko. Mutilak, lana bete behar dugu Iban salbatzeko. Asmatu edariaren zaporea. Ongi, lasai, ni aditua naiz. Laranja. Matza. Gominola. Ahabi zaporea du. Limoi eta menda. Kiwi. Memem txokolatea. Aizu, hau espinakak edo zerbait alda. Limoi zaporea du. Azkena, oso betetan nago.
Dagoeneko pentsa nezakeen guztia izendatu du. Pentsatu, pentsatu, pentsatu. Agian zagarzukua. Egin dugu. Iban, lehenengo lana osatu du. Oso ondo, Maria. Orain globo gorriak lerrarazten saiatu zaitezke. Bai, horixe. Maria, jarraitu. Bai, horixe. Eskerrik asko, Maria. Asmatu zer dagoen kutxen barruan. Opa iezadazu sorte ona. Oh, zeinen ondo sentitzen den, hondarra alda. Ondar kinetikoa. Ai ama, mugitzen ari da, agian bizirik dago. Jostailuzko, arma alda. Ondo. Ongi, zer dator orain? Hau biguna da. Oh, bai, hauek luma dira. Espoña. Ez da. Garbitzeko zapi. Tira. Noski akuarioa da. Erraza. Uste dut bigunak diren jostailuak direla, lasai. Erronka erraza izan da hori. Iban, bigarren. Erronka gainditu du. Lan bikaina, Maria. Orain globo larainak lerrarazten ditzakezu. Eskerrik asko. Zailkatu janari osasuntsua eta osasun gaitza. Ongi, goazen. Patatak ez dira osasuntsuak. Donutak ez dira osasuntsuak. Zagarra, osasuntsua. Tarta ez da osasuntsua. Marrubia ez da osasungarria. Banana, osasuntsua. Gerezia ez da osasungarria. Marshmallow, osasungarria. Ai, aldatu dezagun. Iban, hirugarren erronka burutu du. Wow, bikain egina, Dasha. Orain pusika horiak lerrarazi ditzakezu. Eskerrik asko, Dasha. Zailkatu sukaldeko eta mediku materiala. Oho, zer da hau?
Iban, erronka burutu dut. Lan bikaina, Alex, orain pusika berdeak leherrarazi ditzakezu. Eskerrik asko, Alex, oraindik 2 kolore falta dira. Uretan azukre, kotoia desegin eta jostailu guztiak aurkitu. Ongi, jaz gaitezen. 1, 2, 3. Spiderman. Bigarrena. Hulk. Hirugarren. Batman. Lortu dut. Iban, berriro egin dut. Bikaina, orain pusika urdinak leherrarazi ditzakezu. Ados. Eskerrik asko, Dasha. Aurkitu jostailu guztiak mukiaren barruan. Ados. Bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Az gaitezen lehenengotik. Zerbait aurkitu dut. Bigarren. Wow. Hirugarren. Laugarren. Non dago? Bostgarren. Seigarren. Unicornio. Eta azkena, 7garrena. Zerbait handia. Biba, azken erronka burutu dut. Iban, azken lana osatu dugu. Lan bikaina, mutilak. Eman hau niri, globo moreak lehertuko ditut. Eskerrik asko, ni salbatzeagatik. Zurekin gaude, anaia.